Kanpotik ikusita itxura arrunta dauka Ibarrangeluko San Andres elizak. Baina barrura sartutakoan, burua altza eta egurrezko ganga ederrazkoa ikusiko dugu. Aritz egurraz egindakoa eta koloreetan margotua duela 400 urte. Erlijio irudiekin batera, maskarak, munstroak, saldunak eta beste hainbat margo daude. Baita eszena erotikoak ere. 16. mendera garamatzatenak. Gaurko bizita gidatuan madrildarrak eta durangarrak egon dira. Zoragarriz. Ikusi bida, zelako lana iben, 1500 da pico urtietan. Es preciosa, la verdad es que es muy espectacular. Garai haietan, 16. mendean, Europako eliza eta katedral aberatzenetan harrizko ganga dotoreak egiten zituzten. Ibarrangelun egurrezkoa egin zuten, merkeagoa baitzen, baina ez da inolaz ere bigarren mailako eraikina. Egile anonimoak, ontzigintzan trebatua seguruenik, lan bikaina egin zuen. Ez dakigu norri izan zen, baina ziur dagoena da ikasketak zituela, bazekiela 16. mendean modan zegoen elizan eta bazeukala alako ikasketak matematikatan, fizikan. Ganga ikustean, Vatikanoko eraberritzaileak esan zuen euskal artearen kapera sistinua dela. Halakoak beste eliza batzuetan ere badaude, baina inon ez hau bezain handia. Udako bizitak iratuek ondare eder bezain ez ezagun hau erakutsi nahi dute.